litografia teknika zahar bada, ezain zaharra, 2 mende izango ditu edo lako zerbait. Eta leheno erabiltzen zen kopiak egiteko, batez ere. Nik erabili dut kasu honetan plantxa litografikoa. Eta marrastu dut eskuz, hori bai. Zubia hartu dugu izpide bezala, isladak eta gero beste forma batzuk abstraktuagoak azaltzen direla. Asmatu zenean, esan oso teknika azkarra egiteko kopiak, eta bertan esan ofizio bat edo bidea. Duela 2 mende luze. Harri litografikoekin egiten zen, tailerrazien leku magikoak ez, harri pila batekin, eta marrasten da harri gainean, eta hortikan ateratzen dira kopiak. Prozeso kimiko bada berez. Egiten da matriz bat, egiten da irudia lantzeko matriz bat gainean, eta matriz horretatik ateratzen dira kopiak. Jamendo.com